Barikuan, urtarrilaren 5ean, puzgarriak igerilekuan egoteaz gain, 3 errege magoen kabalgata izango da arratsaldeko 6etan. Lehenengo esan bezala puzgarriak igerilekuan izango dira, goizez 3 txanda egongo dira, 11etan, 12etan eta ordu batetan, hau Bermeoko udalak antolatuko du, eta ostean kabalgata izango da 6etatik aurrera. Artxa frontoi aurrera helduko dira erregeak, itsasotik ibilbidea, Lamera, Askatasun bidea, Trake, Almike kalea, Ondarra buru, Artiedatar Inigo, Zubiautar Kepa, Esparru, Bizkaia Jaurerria, Arresi, Ongintza, Irakazkintza, Doniene, Goiko plaza, Arostegi eta Lamera izango da. Argazkiak liburutegian egongo dira eta erregeak heltzen direnetik 8:30 arte egongo dira. Liburutegiko atetik sartuko dira argazkiak atera nahi duten pertsona guztiak eta frontoi aldeko irteratik aterako dira. Informazio gehiago udalaren webgunean eta sare sozialetan eskuratu daiteke. Horrez gain, esan duten, eguraldi txarra iragarrita egon arren, aleginik handiena egingo dela Meltxor, Gaspar eta Baltasar kalez kale ibiltzeko. Horrela, desfile orduan euria ez balitz, ibilbidea euren horretan mantenduko litzatekela adierazi dute, eta talde guztiek parte hartuko luketela. Euri asko egingo balu, Lamerara mugatuko litzateke kale jira eta alderik eta txarrenean, 3 errege magoak liburutegian nahi duten guztiekin argazkiak ateratzeko prest egongo direla adierazi dute. Bermeoko udalak ahalegin guztiak egingo ditu 3 errege magoen desfilea posible egiteko. Horrela ba, 3 errege magoen etorrera iragartzen duen sirena hotzerako atzera kontua hasi da.